Adriana? Kaixo, Izeba, posten naizu ikusteaz. Ai, neska, ze gutxi gogoratzen zaren nitaz. Posten naizu ikusteaz. Atos, pasta batzuk aterako dizkizut. Hemendik lan egitea tokatu zai, denda batean bizita komertziala nuelako, kontatuko dizut. Kontatu didate lehengo egunean izkinako botikan lalirenean lapurtzera sartu zirela. Zera, zira gorridun gizon bat. Gainera kontatu didate atzerritarra zela. Ara, ezin dizu zinetzi. Gero eta jende arraro gehiago bizi da. Bai. Auzo honetan. Kontu zibili behar da haiekin. Gainera tortzen dira ohitura horiekin. Albistetan ikusi dut, beste lokaletan ere bai, lapurtu egin dutela. Bai, kontu zibili behar da jende horrekin. Zer da hau? Espainian gora egiten dute atzerritarrek eta delituak ere bai. Noski, jende hori guztia lapurtzera dator, bideoa auzoko taldean partekatuko dut, jende honekin kontu zibili behar delako. Eskerrik asko. Adri, zer modu zaude, nola doa lana? Ongi nire Izeba Maria bizi den ingurutik ari naiz lanean. Gero eta jende arraro gehiago dago hortik, ezta? Zoritzarrez bai, lehengo egunean kontatu zidaten zira gorridun gizon bat lapurtzera sartu zela botika batera. Ez esan gehiago, seguru kontsumitzeko lapurtu duela. Bai, dirua eta pilulak ziurrenik. Arratsaldeon, ustezko atzerritar batek soinean txuazkero gorria eramanez, botika batean lapurtu du eta oraindik ez dute harrapatu. Karla, albisteak ikusi dituzu? Bai, kontu handi zibili behar da jende horrekin. Gainontzean zu zer moduz? Txuazkero gorria eramanez, botika batean. Espainian gora egiten dute atzerritarrek eta delituak ere bai.